Kaixo ikusentzule eta ongi etorri herri zerri programara. Gaur kontan, Bakaikura hurbildu gara. Sakanan kokatua dagoen herri txiki bat da. Eta Nafarroako mendebaldean dago. Inguruan ikusi daitezke Urbasa bezalako mendilerroak. Ederra da lekua, eta gaur kontan bertako herritarrekin mintzatu eta herria ezagutuko dugu. Beraz, herria ikusi nahi baduzue, zatozte gurekin. Bakaikuko Angoiko etxea landetxean gaude, Amaia Erdoziarekin. Kaixo, Amaia, zer moduz? Kaixo, Bueno, konta iguzu, Amaia, noizti daukazue Bakaikun landetxe hau? Bueno, landetxe moduan 2004 urtetik aurrera dago. Hau, bazan etxe zar bat, ama eta izebarena, eta behin ja berritu egin behar zen, eta gure amaren etxea gelditu zana, landetxe moduan jarri gainuen. Garai hartan Bakaikun bat zeuden landetxe gehiago, lehenengoak izan zineten? Bazegoen ezakit ordurako irekita edo ez, bazegoen beste landetxe bat, urte asko segondana ere, momentu honetan jazu landetxe bezala funtzionatzen alokatuta dago, baina momentu honetan landetxe bezala Angoiko etxea da Bakaikun dagoen bakarra, eta gero bai alokatzen dana ere, bueno, alokatzen dana gelak eta hola, euskaltegia izaten dana, bai, hori udan eta bai funtzionatzen duela euskaltegi bezala gehiago, baina urteko beste sasoi batzutan ere ematen du aukera, beste mota batetako alokairuak egiteko. Landetxe behi hartzarako momentuan, zer espero zenuen edo zer helbururekin jarri zenuten landetxea Bakaikun? Landetxea, bueno, egia esan, garai hartan nire aizpa, hasi zan pixka bat mugitzen, alde batetik, esan bezala, amaren etxe zaharrak konpondu eta berritu ondoren, ezan familiko inor honutza bizitza etorri, eta bai pentsatu genion bizi pixka bat eman behar geniola landetxeari. Orduan aizpa zegoen pixka bat lanik gabe eta hola, eta bizi modu bezala pentsatu zuen martxan jartzea landetxea. Gero beraia beste lan bat egiten hasi zen, eta iritsi zen momentuan niri komeni zitzaidan nolabait ere diru sarrera moduan landetxearekin lan egitea. Bestalde, puntu batetaraino bizi pixka bat ematen dio, nik uste dut ere herriari kanpoko jende pixka bat etortzea, ezagutzea, herria, polita da. Bakaikuk gaur egun gutxi gora bera zenbat biztanle ditu? Gutxi gora bera 350, uste dut. Gero alkateari galdetzen diozue. Eta herria bizia dela errango zenuke? Bai, bueno, txikia izan da ere, azkenean Bakaiku badago kokapen nahiko egoki batetan. Egia da, hemengo jende asko kanpoan egin behar dula lan, baina erraz antza mugitzen zara mendik Iruñara edo Gasteizera, orduan ez da erabat beste herri batzuei gertatu zaiena bakarrik adineko jendea gelditu dela, ez hemen badago jendeak hemen jende gaztea bizitzen gelditu da, familia hemen osatu ditu, noski, ez da herri handia, berez, komunitate txiki bat osatzen dute, baina bizia badago. Eta hona etortzen direnek, zer bilatzen dute zure landetxan eta Bakaiku herrian? A ber, Bakaikura bere nahizeldia pasatzera edo etortzen direnak, kasi bi taldeetan banatuko nituzke. Gauza bat da, udazkenan hegoaldera asteburu pasa etortzen den jendea, hori izan daiteke inguruko gehienetan hiriburutakoak, Iruña, Gasteiz, Donosti, Bilbao,
jendea, pues, bai familieka edo bai lagun talde bezala, asteburua elkarrekin pasatzea, pixka bat basoan ibiltzera, paseatzera, naturaz pixka bat disfrutatzea, baina ere beraien artean talde moduan etxeaz disfrutatzea etortzen direnak. Eta gero ja izango zen, udaldea edo aste santutarako edo etortzen den jendea. Hoi normalmente urrutiagotik, normalmente Espainiar estatutik etortzen direna, bai Madrildik, katalanak ere asko, Kataluniatik ere, Katalan herrietatik asko etortzen da honutza jendea, eta Espainiako hegoaldetik ere pila bat udan, beroatik iesi gurera. Orduan, honat etortzen direnak, onditzetan ere behin mendi aldera eta pixkat basoan ezkutuan ibiltzera etortzen direla errango zenun. Bai, nik uste du Sakanaren baliabide garrantzitsuenetakoa bere basoak bere ingurunea da. Azkenean gaude 3 natural parkeen artean, hemen gainean daukagun etxearen parean daukagun Urbashandia, Aralarko parke naturala eta oso gertu ere Aizkorrikoa. Etortzen direnean, normalean galdetzen dizute zer egin dezakegu akaikun, ze proposatzen diezu? Nola funtzionatzen duzue? Bueno, gehien bat, lehendabiziko gauza, saiatu behar zara pixkat ikusten ze jende talde etorri dan eta pixka bat ze egin nahiko dutena. Egia da, gehienak naturan zerbait egin nahi dutela. Badaude mendizaleak eta hoiei ibilbide pixka bat luzeagoak edo gogorretxagoak erakusten diezun, bailaran daudenak eta inkluso pixka bat urrutiago, badaude ruta pila bat orain prestatuta eta erakutsi aldiezu. Familiak etortzen badira, saiatzen zara beste aukera erosoagoak edo eskaintzen, badaude ibilbide txikitxoak eta errax egin daitezkenak, inkluso askok gustora joaten dira ere inguruko abeltzainen guztiak ikustera edo ezakit artisau baten tailerrera joatea edo halako aukerak eskaintzen zaizkie. Daukaguna, pixka bat erakusten zaie, baiaran daukaguna, ere ez dutugu urruti mendukiluko kobazuloak. Eta ze hilabetetan egiten duzu batez ere lan? Bueno, kasi esplikatu dizut bi jende mota, ez? Etortzen gertuagoko jende hori, udazkena guztian oso ongi funtzionatzen duna, diela asteburutako egonaldiak, eta jendea ez da horren urrutitik etortzen, esan dizudan bezala. Badira ere, beti landetxetan arrakastatxoak izan diren fetxak diena Gabonak, Aste Santua, Zubi berezi horiek ere beti, eta gero uda ere oso ongi funtzionatzen du. Uda ja urrutiagotik etortzen den jendea, hiri handi horietatik etortzen den jendea, edo berotik iesi etortzen den jende hori ere oso gustora etortzen da eta eskaera handia dago, Bakaikun daukazu landetxea, baina bizi ez zara bertan bizi ez dela, Amaia? Ez nik etxarren bizi. Hala ere, maizasunez etorriko zara imaginatzen dut Bakaikura? Eta noizbait pentsatu duzu edo planteatu duzu bertan bizitzia? Bueno, txikitan bizi izan nintzen, eta beste garai batetan tokatu zitzaidan eta hemen izan nintzen ere urte batez. Pues igual, zahartzerako edo ezakit alternatiba bezala, herria lasaiagoa da, eta gustora ibiltzen zara. Eta esan dizudana, badauka ona herri txikia izan da ere, beste leku askotatik oso hurbil dagoela, ez daude aldenduta ez Iruñatik, ez Altsasutik, ez. Eta zerbitzu minimo batzuk ere herriak bermatzen ditu, ezta? Bai, badago denda txiki bat, bauko gure taberna, baukazu elkartea, hor beti ere bizi minimo hori egiteko, gero udaletxeak eskaintzen ditu bere urteroko ikastaroak, eta bizitza herrian badago,
Ederki, mila esker pixkat Bakaikuko bertze realitate bat erakusteagatik, eta ikusiko gara, han edo hemen. Mila esker, Amaia. Mila esker zuei, eta nahi duzuenean, bakizue, etorri. Ederki. Dugu Bakaikuko alkate eta gaur kontan berarekin mintzatzeko aukera dugu. Zer moduz Egoitz? Ondo. Bueno, konta eguzu, zenbat urte daramazkizu alkate lanetan? Bueno, lehen txaldi hau eta gero aurrekoa 2015-etik. Eta Bakaiku ez dakienarendako nun kokatua dago geografikoki? Sakanan. Eta, sakana zenean, Gipuzkoarekin muga egiten du, eta, Arabatik ere nahiko gertu dago. Bakaiku, sakana erdi aldean, pixkat Arabaldera dago. Zenbat biztan editu Bakaikuk? 360 inguru. Eta lehenago atzera begiratuz gero, lehen herria handiagoa edo txikiagoa zen? Lehen handiagoa zen. Izan ziren 500 da pasatxo biztanle, lehen bazegoen hemen ere fabrika potente bat. Eta gaur egun zenbat zerbitzu edo ze komertzio dituzue herrian? Zerbitzua, dendatxo bat, farmazia, eta gero, taberna bat eta elkartea. Eta inguruan fabrikarik ero badaukazue? Bai, bat, bakarra, industria, esan genezake bat bakarra, 75 langile inguru dituena, eta gero, eraikuntzan ibiltzen den enpresatxo bat. Eta fabrika honek zer egiten du, zer produzitzen du? Euskeraz ez da izango den, garabiak edo, puentes gurua esaten den. Eta herrian bertan gazteak badaude, gelditu dira gazteak hemen bizitzen edo gehiengoa bertze herriko eskorragota eragandela sentitzen duzue? Denetari dago, eduki ditugu orain dela urte batzuk, jendea joaten zela, eduki ditugu pixkat edo badugu etxe bizitzarekin arazotxo bat. Eta arazoa nondi doa, ez dagoela etxerik alokatzeko, ez dagoela pixurik? Saltzeko, alokatzeko, hasi da pixkat alokatzen, badakigu, baina etxe bizitza berriak edo ez daude, ez dira eraikitzen. Eraikitzen dena, bakoitzak bain badu lur zati bat edo, egiten du bestela pixkat zaila. Eta eskumenei dagokionez, herrian udal maila nola funtzionatzen duzue? Zeintzuk dira hietako batzuk? Herrian baditugu batzu, baina azkenean potentenak mankomunitatea eramate ditu. Badago ur hornidura, zabor bilketaren zerbitzua, euskara zerbitzua, kirolak, etorkinen inguruko zerbitzua. Herrian bertan eskolarik baduzue? Egon zen, baina urte batzuk itxi zirela. Alde hortatik gutxienez, parkera begiratuta ematen du gorakada bat egon dela, ez? Bai. Egoten dira denboraldiak edo urte batzuk, desente egoten direla, bestatzu gutxixeago, baina, bai. Eta gaur egun gutxi gora bera, zenbat aur daude Bakaikun? Ez dakit erantzuten. 30 inguru ibiliko dire? Bai, uste baietz. Hortik gora gutxienez? Bai. Eskolara nora joan nahi dira hemengo aurrak? Normalki txarrira doaz. Karren bat ditu hemen dira, igual agian altxasura, baina, normalean etxarrira, handago ikastola eta eskola. Errango zenuke Bakaiku herri euskalduna dela?
Bueno, erdiz. Euskaltegia baduzu, ezta? Bai, hori bai. Euskaltegia dugu. Gehien bat uda partean funtzionatzen du, bueno, udaberritik hasita, ere urte guztian zehar, baina, bueno, boladaka, baina, bueno, potentena ere udan. Euskaltegi barnetegi moduko bat dela errango zenuke edo bertakoa joaten dire euskaltegira? Ez, barnetegia da. Gero udan, bai, ematen dutela zerbitzuan herrikoren batek euskara ikasi, egatera edo nahi duena ikasteko, doainik. Ara, orduan hor ere baduze hitzarmen moduko bat, ezta? Bueno, azkenan ere beraiek lekuak behar dituzte klaseak eta emateko, eta bakoituko udalak beharren arabera 2-3 gela uzten dizkie, eta gelak eta gero aldiren batean ere kultur ekimenak ere egiteko. Kultur ekimenak egiteko espazio bereziren bat badukazue herrian bertan? Ez, baditugu gelatxo batzuk eta hor saiatzen gara gauzak egiten. Badugu ere elkartea, batzutan ekimena edo handia bada, hor sartu dezakegu. Eta urteko aurrekontua gutxi gora bera, nondik ibiltzen da Bakaikon? Lehen esango dizu gutxi gora berakoa 300.000 euro azpitik, baina Zer egin duzu azkeneko urtetan berrikuntza bezala herrian edo zertan egin duzu inbertsioa? Inbertsioak badaude betiko gastuak, egin ditugu bide batzuk, ez da izan, horrela berrikuntzari garrantzitsuena edo, orain dela 2 urte hasi ginen pixkat eztabaida prozesu bat, herrira zabaldu nahi genuen, jakin nahi genuen herriaren ikuspuntua, eta hortaz aparte ere nahi genuen herriak erabakitzea, ze bakaiku nahi duen jarri genuen 10-15 urte, baina esan nahi genuena da etorkizunean ze bakaiku nahi dugun hemendik 40 urtera. Eta, eztabaida txoa egin zen, jardunaldi batzuk, pixka batekin pixka dinamitzatu zuena, eta horren ondorioz, osatu genuen plan estrategiko bat, non lehentasun batzuk markatu zituen herriak, eta horrekin gabiltza. Gero lehentasuna izan zen auzolana, galduta orain dela urte batzuk, eta jendeak berreskuratu nahi izan du. Eta horren ondorez, joan den urtean herri galdeketa bat egin genuen, ia auzolana nahi genuen edo ez, eta baiezko atera zen. Ikuste dut kamiseta ere baduzula auzolanaren ingurukoa. Pixkat, talde bat osatu duzue urtean zehar lan egiten duena, puntualki lan egiten duzu auzolanean, nola funtzionatzen duzue? Martxan dago pixkat azkenean ere papeleoa, ordenantza bat egin behar dugu. Galdeketan ordenantzaren pixkat hildo nagusiak galdetu ziren eta onartu ziren. Puntu horiekin ordenantza bat egiten ari gara, pixkat atzeatu zaigu COVID-aren asuntoarekin eta horrela, baina bagoaz aurreratzen eta Eta COVID-a aipatu duzula, momentu hauetan herriko komertzioi nola eragin die gaixotasun honek, nola bizitu duzu herrian? Egon da kutsaturik? Egon da kutsaturik? Bai, kutsaturik ez ditugu zenbaki finko bat, ez dakigu zehatz zenbatekoa den, baina bai eduki dugu. Eta nahiko COVID-a sartu zen hor lehendabiziko momentu hartan, bai eduki genuen hildako bat. Eta gero, izan dugu gaixo egon direna, baina, eskerrak, sendatu joan direla. Eta komertzioak denbora luze egon dire itxita, gero segituan ireki dute, batzen batek zalantzak eduki ditu ireki edo ez? Bai, lehendabizikoan, taberna, elkarte itxi ziren, botika edo farmazia,
zabalik jarraitu zuen, uste dut ordutegi murriztuan, eta dendak ere, dagoen denda, zabaldu zuen, baina, egiten zuena zen goizez iriki, eta arratsaldez, itxita edo. Ikusi ditugu haurrak begiralekin eta parkean dabiltzala, eskola ez edukita ere badaukazu udako zerbitzua, ez, haurrendako? Eta urtego egiten dugu pixkat, bakaikun euskaraz eta ekimena. Eta, aurten pixka gutxiago izango da, baina, 3 aste edukitzen ditugu aurra pixka bat, zen gauza egiten kalean, jolasean, begirale batzuekin, eta, euskaraz egiten dela bermatuz pixka bat, euskara bultzatuz herrian. Errango zenuke erresa dela bakaikun alkate izatea? Erresa, zaila, ezta? Badaude lan egin behar da, badaude gero ere momentu batzuk batekin beti edukitzen duzula, ez asarrea, baina beti esaten den bezala rozetxo bat, baina nahiko ongi eramaten dudala. Eta bukatzeko nola definituko zenuke bakaiku? Ez dakit, herri txiki bat, eta orain momentuz, uste dut ilusio gehiagoz ikusten duela bere etorkizuna, eta ez da izan. Egoitz, mila esker, gaurko honetan zure denboratxo guri oparitzeagatik, eta herriaren inguruko datu hauek emateagatik, eta beste batean ere ikusiko gara. Mila esker. Zuei eskerrik asko, herri txiki hontara bakaikura etortzeagatik, eta Nafarroa bakaiku zer den hori ezaguzteagatik. Beste bat arte. Zuei, agur. Bakaikuko plazandoko parkera hurbildu gara, eta bertan topatu dugu Ernesto Leitza. Zer moduz, Ernesto? Kaixo, ondo. Konta iguzuzu bertako altzara? Bai, bertan jaio eta bertan bizi naiz, bai. Eta lan ere bertan egiten duzu? Ez, gertu, Arbizun 5 kilometrora dago, Arbizu, bai, 5 kilometrora, eta egiten dut lan. Baina, atxaldetan libratzen dut, eta atxaldea, inguru honetan egiten ez, bai. Eta zergatik erabaki zenuen bakaikun bizitzen segitzea? Galdera ona. Ni zoriontsu naiz hemen. Txikitatik hemen egon gara, eta dudan guztia behar dudan guztia hemen daukat. Naiz eta herri txikia izan, kriston basoa daukagu, naturaldetik kriston parajea da. Eta gustatzen zait, baduzu bendira joateko aukera, lasai egoteko aukera, eta bestela ere taberna badago, elkartea badago, denda badauka, frontoia, nahikoa, ez dut gehiago behar. Errango zinuen herri girua badagola bakaikun? Bai, badago. Bai, gauza asko egiten dira, bai. Eta ekintza kulturalak eta antolatzeko orduan mugimendua egoten da, edo bertze herri batzutara mugitzen zarete? Altsasu gertu dukago, 5 kilometrora, orduan Altsasun badago, eskintza handia, ez? Adibidez, zinema dago, antzertoki bat, baina herrian ere gauzatxoak egiten dira, festetan beti, ez? Horre gauza ginenak orduan. Baina, tarteka ere egoten da emankizunen bat, edo kontzerturen bat, gazteak antolatuta, daude gauzatxoak bai. Eta bestak aipatu dituzula, noiz ospatzen dituzu hemen bestak? Uztailaren 25ean Santiagoak, eta orduan, aurten, bertan bera, gelditu dira, korona COVID-19agatik, baina, aurten nola tokatu da, bai. Eta normalean festetan zeintzuk izaten dira zuen ohiturak, edo zer egiten duzue? Ohitura bat da, nik esango dituzke, 3 gauza, ez? Alde batetik, elizkoia den jendea, elizara joaten da eta bizperak eta lako gauzak egiten dira. Gero 8koa dantzatzen da, neska eta mutilak, ja badira urte desente neskak ere dantzatzen dutela. Lehen mutilen ohitura zen bakarrik? Bai, garai batean mutilena zen bai, eta orain ja neska eta mutilak. Eta nik esango nuke neska gehiago mutile baino. Kaso askotan ere hobeto, neska mutila baino ere dantzatzen dute.
Eta hirugarren gauza uzatea izango litzateke. Zer da hori? Uzatea da egunero udalak, bai eguerdian eta bai arratsaldean ematen du ardoa, zilarrezko kikera batzutan, eta ere ematen du gazta, txorizoa eta horrela, orduan jendea inguratzen da, hurbiltzen da, bendatzen du, eta orduan oso giro polita sortzen da hor, bai. Adineko jendea, jende gaztea, denetatik, bai. Herri honetan ohitura dago adin ezberdinetako jendea elkartzeko eta kuadrillan ibiltzeko? Bai, herri txikitan, bai, normalean bai, kuadrilla ez da kinta bateko kuadrilla bat, bai, kinta ezberdinak elkartzen dira. Eta hortarako oso polita izaten da uzatea, ze, bai, gainera ere ondoko herriko jendea ere etortzen da, arratsaldetan, eta bai, oso giro polita sortzen da, bai. Badago herriko bestak uztailean ospatzeaz aparte bertze besten bat edo urtean zehar ospatzen duzuena? Bai, badago romeri bat Santa Marinan, Orgoian Urbasan, eta orduan egun hortan joaten da oinez, han kuadrillak eta familiak eta bazkaltzen gelditzen dira, mezare egoten da. Eta gero jisterakoan txandakatzen da Iturmendi ondoko herria eta Bagiku artean. Orduan, urte bat tokatzen zaio Iturbendiri, hurrengoa Bagikuari. Eta gero jisterakoan handik musika egoten da plazan, bai. Ze datetan tokatzen da besta hau edo ospakizun hau? Datetan, izaten da, ez da data zehatz bat, da kuaresma noiz den, horren arabera. Bai, horren arabera, orduan ez daukagun finkorik, baina bai igandean ospatzen da. Eta inauteriak adibidez ospatzeko ohitura daukazue? Bai, ospatzen ditugu bertakoak, kamarroak, ditzen dizkiogu. Eta badira urte desenteia berreskuratu genituela, eta oso politak dira. Kamarroak, zer erran nahi du horrek? Ba, ez dakit. Ohitura duzuen nolabait beztitzeko edo... Bai, larruakin, bai, olako sardeak ere bai hartzen dituzte, batzuk adarrekin, zakuekin, bai, ulertzeko altxasuko inauten airetxo bat badaukate? Bai, azken finean gehienak antzekoak ziren, inguruko herri guztietako inautirak antzekoak ziren, bai. Eta ohitura duzue halako besta eta ospakizunetan baiarakoak nahasteko eta herri batetik bertzera ibiltzeko? Normalean, bueno, adibidez, nik esan nuke ezetz, ze herri bakoitzean, herri bakoitzak baduka berea, ez? Norberak gelditzen da bere herrian. Baina bai, kamarrotan adibidez, gazteek, mozorrotzen direnak, korrika asko egiten dute, makiluze batzukin, orduan joaten dira jenderen atzetik, korrikan. Eta bai etortzen dira inguruko herriko aurrak eta korrika egitera. Bai. Orduan jolas hori edo badago, ezta? Bai, badago saltza, bai. Eta gaurko hontan, Ernesto, zu izango zara gure gidaria, herrian barna, eta txoko batzuk erakutsiko dizkiguzu, ezta? Bale, ikusiko ditugu. Ea, bagoazen. Ernesto, utzu du galde batera herriko plaza, eta antxe hasi gara herrien goiti, eta ara nora ekarri gaituzu? Bai, bueno, hau da Angoiko aska. Bueno, Angoi, Bagaiku, esan dezakegu bi zatitan dagoela zatituta, ez? Eta Angoia també. Eta bueno, Angoiko aska. Zergaitik, txikitatik hemen inguru honetan ibili garelako, jolasten, ura daten. Ura hau tratatu gabe dago, baina zoragarria da. Eta badaukalako bere xarma, ez? Egurra, harria, oso leku freskoa da. Txikitan baita askan ere sartzen ginen, eskotan, piztina ez dago, Bagaikun ez, orduan, bai. Ordu asko sartu ditugu hemen, jolasten, bai. Goiko iturria badago, baina beitiko iturria ere bai. Bai, badago, bai. Eta pixkat, bi iturri horiek egotean arrazoia goiko eta bekoen arteko gatazka edo pikea zen, edo ez du ezer ikustekorik? Bueno, ez dut uste, azken finean pensatzen dut egingo zela, garai batean, beharrezkoa zelako. Bat hemen eta beste bat hanbean. Baina, bueno, pikea beti zerbait egon da, pike sanoa, gutxikitan ere ibiltzen ginen Angoikoak hanben kontra eta erdi borroka eta hola, baina, bueno, jolasak ziren. Eta gaur egun erabiltzen aldu baten batek hemengo aska zerbaiterako, bai haziendak ekartzeko, arropa garbitzeko? Ez, arropa garbitzeko ez, animaliak kuradateko aurrean dago beste aska bat, agian ura, bai ardiak eta hola bai.
Eta gaur egun erabiltzen da gehienen bat, jendeak ura hartzen du gero baratza ureztatzeko eta horrela. Ara. Bai. Ordan beti dago martxan, ez, iturri hau? Bai, beti dago. Bueno, eta gu adibidez etxean ez dugu grifetik ateratzen dugu daten. Duaten dugu bengoa, nahiago dugu. Asko zatseginago, da bai, zerbako horik eta bai. Bideratu duzu eura edo eske etortzen zate? Etortzen gara eske, bai. Jende gehienak, baikun, hala egiten du bai. Orduan ohitura dago, ez? Horinik iturrira uraren bilai bateko. Bai, oso atsegina da bai. Eta herri honetan ohiturari badago hemen iturriaren inguruan bazkariren bat edo egiteko festetan edo? Ez olako ohiturarik ez. Bueno, beste txoko baterako txiko diguz orain? Ederki, guazen ba. Vale. Ernesto, eta orain nora ekarri gaituzu? Herriko plazara. Herriko plazara, hemen festak eta hemen ospatzen dira. Nora baiteko karpa edo jartzen da hemen edo? Jartzen da karpa bat, jartzen da ere tabernatxo bat. Ze garai batean bi taberna zuen, hori taberna zen, baina ja gaur egun ez. Orduan, taberna batek ere girotzen du, bai, plaza. Eta etxe hauetan badago aspaldiko ohiturarik edo tradiziorik edo historiorik? Bueno, etxeak berez ikusten den bezala harrizkoa dira eta egurrekin eta oso politak, ongi zaindutak. Oraindik batzuk jarraitzen dute, adibidez hor ikusten duzue barazuriak, hola ongi jarrita eta bertakoak dira, beraiek erindakoak, jasotakoak, eta hor lehortzen daude, gero ere piperrak jartzen dituzte, oraindik indabak, ez, baina ja jasotzen direnan indabak zabaltzen dute lurrean, alea askatzen dute, eta egurra loteak ematen dira basoan, eta jendeak mozten du eta ekartzen du etxera, eta uzten du normalean etxaren ondoan lehortzen egurra. Badago hemen bazkari edo janari tipikoren bat, edo ohitura dagoena sukaldatzeko data bereziren batean? Bueno, adibidez, inauteritan, kamarrotan, txerriankak. Ara? Oso ohikoa da, bai. Normalean etxe guztietan, garai batean egiten ziren txerriankak eta etxetara etortzen ziren seme-alaba guztiak jatea eta festatxo bat zen. San Juanetan ere askotan urre azpikoa tomateekin, bai. Eta gero zuzite aipatzea ere, hemen dantzatzen dela, eta urteak dira dantzatzen dela zortzikoa, bertako zortzikoa, bai, plaza honetan. Zortzikoa dantzatzerako orduan txistulariak edukitzen dituzu edo nola egiten duzue? Batean juntuneroak ez, esaten zaiona. Bai, txistularia egoten da, eta gero dantzariak, binaka jartzen dira, gero eskutik helduta, bai, zapitatik helduta, bai. Eta hemen ohitura dago oraindik ere baratze edo nekazal lanak egiteko? Bai. Normalean etxe bakoitza bere baratzatxoa dauka. Eta nik esango nuke, agian 80. hamarkadan edo izan zuela berakada txiki bat, baina orain jende gazteak ere badauka baratzatxoa eta azken finean zu jasotako gehienen bat tomateak eta bitxuak eta oso onak dira. Ez dago alderik, nik denda badaukat, baina badakit saltzen dudan tomatea ez dela etxekoa bezain ona. Orduan, orainik ere lurretik bizitzeko ohitura badago? Ez da bizitzeko ohitura, zeia hortaz ez da jendea bizitzen, baina bai laguntza bada. Azken finean indabak etxekoa balin badira, patatak, porruak, litsuak eta tomateak balin badira, dirua horrezten duzu, bai. Zer da gehien faltan botatzen duzuna zure herrian? Gehien faltan botatzen duana? Bueno, agian udan, horre txiki bagara, baina piztina bat egotea politia izango litzateke aurrendako, eta hola. Errekarik edo baduzu mainura? Bai, errekarik eta aurre joaten dira, presara eta hola. Baina, agian piztina, eskatzagatik, piztina txiki bat. Bestela, denetatik dugula esango nuke. Presa herritik gertu dago? Bai. Eta turistak ere harata hurbiltzen aldira? Ez, hemen turismoa, hau apenas, azkeneko urte hauetan gehiago, baina agian gehiago joaten dira herria handiagotara, Arbizu, Altsasu, Gorrutza joaten dira. Hemen jasotzen duguna da barnetiko jendea. Badago barnetegi bat hemen herrian, kristonetxe polit batean, eta gehien etortzen da Bizkaiko jendea, Arabakoa, adin desberdinetako jendea, udan eta gero kurtsoan zehar asteburutan ere.
euskara ikastea bai. Bueno, Ernesto, honekin amaiera emango diogu gaurko bisitatxoari. Mila esker zure herria ezagutzarazteagatik eta bertze bat arte. Oso ondo. Dakizuen bezala, Nafarroa aniztasun handiko lurraldea dugu. Eta gaurkoan ere erakutsi dugu Bakaikuko berezitasunak eta leku politak. Lazerra izan da zuekin bidaia hau egitea, eta gogotsu haude Nafarroa ezagutzen segitzeko. Beraz badakizue, Nafarroaz gehiago jakin nahi baduzue, ez galdu hurrengo kapitulua, eta bertze bat arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.